Kaixo, Aroa Murciano naiz, hezkuntza zientzietan doktorea eta irakaslea. Egun, ikerlaria naiz EHUko Elebilab ikertaldean. Uztailaren 9an, mintzolak, udako ikastaroekin batera antolatutako ikastaroan parte hartuko dut. Ahoskoa izango duten mintzagai, eta nire kasuan ahoskotasunaren didaktika irakaslea ardatz hitzaldia emango dut. Jakin badakigu ahoskoa harremanetarako eta informazio trukerako ez ezik, esanahiak negoziatzeko eta pentsamendua garatzeko funtsezko tresna dela. Izan ere, ahoskoa ikasgelan lantzeak hiritar parte hartzaile kritiko eta iritzidunak sortzen ditu. Ondorioz, ikasgeletan ahoskoa beharrean ahoskoak landuko ditugu. Eta horretarako, bere praktikaz gogoeta egiten duten irakasleak trebatzea ezinbestekoa izango da. Hau aurrerapen txiki bat besterik ez da. Uztailaren 9an ikastaroan elkar ikustea espero dut. Laster arte!